Hasien zinetik barkamenak eskatu nahiko nizizueke 2022ko txapelketa nagusirako antolaketan kartzelak ganbara izenarekin ordezkatu edo eztabaida nahi zineten elkarteko kide guzi. Gaur, ganbarei buruz zariko naiz, bino, zeuskire, 2022kotan kartzela hitza ateriko zait. Guainik, 2022ko finalari buruz solasterakoan, bekeko finala ateratzen zaidan modu berian. Alare, bi kontzeptuek badut elkarrekin loturarik. Ganbarak aunitz du kartzelatik, eta kartzelan, ganbarari buelta aunitzen bat zaizkion. Guazen, arira, gela eder bat, mai bat, erdian txokolatezko galletak, freskagarriak, urak, garagardoa, pastak, fruitu lehorrak, inguruan denak eserile izateko aurkiak, bersozal elkarteko antolatzaileek, mimoz prestaturiko txokoak izaten dire ganbarak. Ni ganbara baino kartzela gehiago probatutako naiz. Ganbarak 2022ko txapelketako kontu berria izaki, Nafarroko bi txapelketa baino ez dituteman ganbarako lanak egiten. Zenbait gazte sariketetan ere ganbarako ariketa izaten dute, baina ez dakiz zergatik, gazte sariketatik dagoneko ez diate deitzen. Lehen, deskribatu dudan ganbara, joan den urrean 18an iruritan jokaturiko Nafarroko txapelketako kanporaketakoa zen. Saioa amaitu eta biharamunean, bezperako saioaren errepaso mentala egin bide nabar, oroimenak guainik aratago eraman induen. Eta ala urte, edo hamarka dauetan zehar, zenbat eta zenmotatako ganbarak ezagutzeko aukera izan dudan gogoratzen hasi nintzen. Begira, gauza bat eginen dugu. Hemendik antzinera ez kartzela ez ganbara. Babesleku, deituko diot, eta dena konten. Gaur egun, txapelketako saiotan, azken ariketari behira, bertsolariak isolatu egiten gaituzte. Izarterekin, inolako kontakturik izanen ez dugun gela batera eraman da. Hau ez da beti horrela izan. Gogoan dut, nire bigarren txapelketa Tafallan. Imaginatu panorama. Hortzira iluntzian, Tafallako azoka ostatua, tantxe, txapelketan ari ginen 5 bersolari eta babeslekuko zaindaria, ostatu batian, goikoak noiz kantatu esperoan. Lekutan zauden orduan, isiltasunak bere egiten dituen gelak eta indarrak hartzeko janedan ez beteriko mai inguru haiek. Babeslekua gehienetan aretotik urruti egoten da, eta bersolariek lanean ari denen bertsoak aditzerik izanen ez duten lekuan. Beti ez da posible izaten, eta alakotan musika jarri behar izan da gelan bertan. Aizarotzeko, herriko etxeko gelan adibidez, gutarrak taldearen diska jarri ziguten. Ostiak eman eta jaso, bakarrik daude bibide. 5. izaki, diska osoa aditzia tokatu zeidan. Lurraretoan, gogoan dut, final batian, La Oreja de Van Goghen diska jarri zigutela. Te voy a escribir la canción más bonita del mundo. Hurrengo urterako Beharritxarrak taldearen libre aditzeko aukera eman ziguten. Batzuk 1000 kilometrora, bihotzetik gertu alegia, beste batzuk bertan bizita horren urrun. Artean, kartzela izena zuen fasean, libre diska. Hortxe, antolatzaileen animoak emateko modu berezia. Izan zen, musikarik jarri behar izan gabe, musika bertsolariren batek jo izan zuen lekorik ere. Guainik, berritu gabea zegon Berriozarko musika eskolako gela batian, musika tresnari faltarik ez eta hortan abia zen bertsolari bat, lauaren eguzkiak urtzen du goia doinua jotzen hasi zen pianoarekin. Nafarroko txapelketako saio batek eskatzen duen seriotasuna zoartarazita geldiarazi genuen, baina berandu. Ondoan zen 17 urteko bertsolari debutariaren txanda iritsi, holtzara joan, eta berak ala nahi izan gabe, eguzkiak urtzen du goian doinuan abiarazi zuen bere bertsoaldia. Bi bertsoak, piano doinuek kutsaturiko doinuan kantatu behar izan zituen. Izango da, oainik bere burrari galdera egiten ari zaionik. Nafarroko bertsolari txapelketan La Oreja de Van Gogh. 2003an, lesakan, Zambraretoko lehen solairuko kamerinotan, bezperan bertan jotzen ari zen musikatalearen izena agri zen, atian, Kamela. Guzorionez, bigarren solairuan, babestu gintuzten.
Babeslekoak normalian, saio egiten den herriko udaletxearen jabetza duten guneak izaten dira. Baina, izan da, okupa gixare egin izan dugun gati gualdirik. Lesakan, frontoi ondoko etxea hartu genuen, betako nagusia, pastata guzia gertu zitzaigularik, anfitroi lanak egiten. Iruñan ere, Labriteko finalian, Labrit multimediako egoitza eskaini ziguten babesleko gisa. Gaizka Arangurenek, balabetik ateri berria zen, ni bidasoa dokumentalaren aurkezpentsua egin zigun final antzinetik, argazkiak ataitzera joan ginen egunian. Beraz, hor ere ongi etorri berua. Ikusten duzuenez, kolore eta mota askotariko babeslekoak ezagutu ditu Nafarroko bertsola txapeketak azken mende laurden hontan. Aipatu dituen gain, bertze haunitzere aiparentzazken Elizondon, Bazandarren bitzareko barrakona, eta Antxitonea trinketeko hoteleko gelak, Goizutako udaletxeko gela, Leitzako aurrera elkartea eta institutuko gela, Lakuntzako eskola, Etxarrianazko kulturetxeko gelak, Agoizko liburutegia, kulturetxeko sotoa eta musika aretoa, Uarteko arte garaikideko zentroko tailerra, lekuekin eta pasartekin segizkero, liburu bat idazteko baina eman luke, baina hau hileroko artikulu bat gehiago bertzerik ez denez, eta ez liburu bat, hemen txutzi barko dugu. Gaurkoa.